Gaurkoan, hola sagardotegira hurbildu gara, hain zuzen ere, urtarrila sagardo denboraldiaren hasieraren sinonimoa delako, eta urtero egiten dugun moduan ere, bertan txotxirekiera prestatzeko nola lan egiten ari diren ezagutu nahi izan dugulako, eta horretarako, beti bezala, Iñaki Bengoetxea dugu kamera horrean gurekin. Bueno, bai, egunon. Konta iguzu, Iñaki, astebete baino gutxiago falta da, txotxi irekieraren data markatu hori iristeko, nola zabiltzate? Azken prestaketekin imaginatzen dut, ez? Bai, azkenean da, azkeneko nerbiluak eta kartutxoak oain erratzen ditugu garbiketak eta adrenalina oain igotzen hasten da berriro. Oain arte lasai ondu pixka bat, baina oain ja berriro hasten da. Konta iguzu, nolakoa izan zen aurreko denboraldia? Denboraldi berriari begiratu aurretik, pixka bat ze balorazio egingo zenuken iazko denboraldiaz? Bueno, iazko denboraldia jendea ibili zen. Ez dakit, batzutan gehiago, aldaketa pixkat izan du da, aste burutan gehiago, batez ere iguarditan, eta gaua pixka bat flakeatu egin da, baina, bueno, sagarduean nahi dunak eta dastatu nahi dunak lasai, aste egunean etortzen da. Hori da, pixka bat desberdina izango da erritmoa, asteburuena, astean zehar konparatuta, ez? Bai, guk nahiko lasai hartzen ditugu kopuruak eta baina nale ere, erritmoa desberdina da, eta sagardua gustura eta lagunekin betiko moduan berreketa bat eginez mailan bueltan edo kupelan bueltan egon nahi dunak, aste egunean lasaiago askoz. Eta konta iguzu, aurtengo denboraldiari begira, ez dakit nobedaderik duzuen, edo pixka bat berrikuntzarik aurreko urteekin konparatuta? Berrikuntzarik ez dut hola gehiegirik, ezertikan urtero gauza berotxu dugu, aurten baditugu 2 kupel monobarietala gehinak, jendeak dastatzeko eta disfrutatzeko pixka gauza desberdinakin. Eta, bueno, bidi hortan gabiltza, borrokan, bertan sagaztia jarri, goen baritateak eta ekologikoan landu, eta, bueno, egun bertako sagarrakin eginez, auker hori ematen gaitu, ez? 2 barietalak, monobaritalak egiteko. Orduan, pixkat aurten ere jokuri sortu dugu. Sagardoa aipatu duzu, nolakoa izango da aurtengo sagardoa jendeak hemen topatuko duena? Ze ezaugarri izango ditu? Ezaugarriak izango ditu mesioa da, pixkat, hasieran kantidade asko genuen eta kalidadean, gero azken aldea gradu gartu zituzten, baina erdi pare arte mesioak, orduan aurrena txotxean, beti aurrena etortzen dina jartzen dire, eta sagardo mesio, gafrutadua onakin, eta nik uste saporez ere ondo ibilko dira. Sagardo ekoizpenerako ez dakit urte ona izan den, edo zailtasunik izan duzuen eguraldiaren aldetik edo? Euraldia biltzeko oso nahintzun, baina udara nahiko raroa. Orduan, sagarra asko hartu zuen, koajadua oso fuerte izan duzen, lore garaian, baina gero hainbeste sagar euri falta pixka bat, eta naiztako gaienak frankoa ditugun eta arbol potentiak, baina nalere sumatu zuen pixka bat, eta ikusi genuen hainbeste sagar ez genuen bildu. Pixka bat, handela 3 urte, 2021 izan duzen bezala, kriston pila eta aprobetxatu zen, aurten pixka eta baita ere kontzientzi gehiokin, baina sagar asko bertan utzita eta pasaintzen, eta ez genuen bildu ikusten genuen aina, baina nala ere asko bildu zen. Duela gutxi Oiana Rekalderekin egon ginean, Sagarrek proiektuaren bultzatzailea ez, nekazari gaztea mundu honetan hasten ari dena, imaginatzen dut sagardotegiek ere horrelako profilak beharko dituztela, ez? Sagardoaren ekoizpenean edo sagarren ekoizpenean, sartzen ari den jendea, zuek ere horrela sagardoa ekoiztu ahal izateko, ezta? Dudarik ez, nik beti animatzen saiatzen naiz Oianari, eta poza ematen hau gazte batek, gaina hemen auzoan esatuko moduan itxe ondoan, olako sagaztiak eta olako ausardiekin sartzea lan hortan, poza handi ematen hau. Eta ojala ondoateko balio dena, gure partetik gure saiatuko gea, aldugun egiten, eta nik uste behar ditugula olako nekazaritzako munduan, jende hau gaztea gaina, etorkizunakin, eta txinparta berriakin nik esan duzela. Horixe da. Orain, txotxirekiera izango duzute denboraldi hasierako ekitaldi nagusia.
txotxirekiera horretan beti omenaldi bat egiten duzuen. Kasu honetan, Julian Jantzi, txotxirekierako pertsona mitikoetako bat izaten dena. Zergatik erabaki duzue aurten berari omenalditxo hori egitea? Bueno, beti, bakizu, Julian Jantzin, Andrea, emastea eta bere aitak eta auzoko ditugu. Beti hemen elkarrekin ibiltzen geha, eta pixka gordia nion nola aurten gurtia berari, egi ezan, merezi du iruditzen hau, Julian Jantzi batek hemen ibiltzen da, urtero etortzen da gaia, eta egi ezan, nik uste, gusta hondiz, eta berak onartu dut, eta ni pozik nago. Horixe da, txotxirekieran bete ekintza mitikoak egoten dira, ez trikitilariak, baita ere txalapartariak, hain zuzen ere, sagardoaz disfrutatzea gainera, jendeari giro horretaz disfrutatzea ere gustatzen zaio, ez da? Bai, azken batean, egiten dugu bere deialdia txakun deitzen zaion txalapartarekin, gero aurrezkoa, oroigarri txikiatera ematen digu, detailetxo bat, eta nik uste bertsolariak, trikitilariak, orduan pixka bat mundu hori berarire gustatzen dio, eta guk beti hor morgiltzen gara, euskaldun giru hortan saiatzen gara, eta urte bat eta egun gehiago. Normalean ere gu hemendikan hurbiltzen gara giro hori grabatzeko eta gero jendeari erakusteko eta badakigu giroa oso ona izaten dela. Ez dakit giro on guzti horren erdian zuek langileok giroaz disfrutatzeko aukerarik izaten duzuen edo urduritasunekin eta lan karga handiarekin erreza ote den benetan horretaz ere disfrutatzea. Nik uste ofizioa dominatzen duzunean, ofizioa eta nahi dut, teatro nahi batzea, teatron, zini, nahi batzea zinean. Hieltzero batzea, hautza batzea honek esan, zahardo gintzen oain, dominatzen badezu, jendearekin, beti adrenalina bixet etortzen da gora, baina etzea egoten hain urduri, badakizu zer egin berduzun, ofizioa dominatzen baduzu, nik uste, beti nervio punturi behar da gaina, baina ez da, nik ez dute harrapatzen olako logaltzeik entzat gustura gaina, sentitzen ez, jende artean, batekin, bestekin, ni oso posik iritzen ez, ezinezko gauz bat ez dut, orduan dominatzen dezunean, kotxea bezala giratzen, disfrutatzen duzu, dominatzen ikasten zunean, giratzen, lana berdin, ni beti lana berdin jo dut, lana hau, kasu honetan, hola xen, disfrutatzen. Eta sagardoaren mehatxu ez hitz egin behar badugu, listorra ziarra aipatu behar dugu hemen, ez dakit duela urte batzuk aipatzen etzen zenigun, sagardo ekoizlentzako mehatxu bat zela, azkenean sagarrak ondatu egiten zituelako. Ez dakit alde honetan aldaketa handirik izan duzuen, laguntza jasoa alduzuen, edo pixka bat nola dagoen gai hau? Gai hortan ez da ezer kasu handirik gehi. Ematen zuen oan pixkat prekupatzen egin, ematen zuen lau afizionatun problema zela hori, baina nik usten da zabaltzen nahi dela parkin publiko eta toki urbanotea, eta hiri aldea, eta oan pixka bat idea akordatzen, guk erlea baitu polenizatzeko, eta, klaro, problema desente ematen dio, handia, problema desente, handia izan du da azken urtiotan listorrakin. Beraz, berdin jarraitzen duzu. Eta gero ere aipatu behar genuen, ez dakit beste urteetan, baina aurten erreserbak online egiteko aukera izango duela jendeak. Beraz, sagardo gogoz da bilena, jakin dezala, hola sagardotegiaren webgunean, erreserbak webgunaren bitartez egiteko aukera izango duela, ezta? Bai, beste errestasun bat, jendeak, ja gogoratzen dionien eta lagunakin biltzen denien, pentsat ziurtasun egin etortzeko aukera, ez? Ja badaki etorri, badula tokia, prezioak, denak nahi baditu ikusi, hor daka. Eta amaitzeko, konta iguzinak, zer eskatzen diozu aurtengo denboraldiari edo pixka bat nolakoa izatea nahiko zenuke? Oain arteino bezala jarraituzkio ez da gaizki. Nik urten 75 urtetan ikua, eta, urtia oain arte bezala bukatzen badugu, ondo, osasuna, aurrenako, eta sagaztik eta gure lanak, eta gero, kupelak eta sagardoaren munduan hor ibiltzen atera gabe, eta hori eskatuko nioken aurrera ere. Igande honetan bertan izango gara dena nola doan ikusteko, eta mila esker eta ondo jundadila dena. Bale, eta zuerire pozikan eta nahi duzuen arte.